Bizkarra bustirik, 80 kilometroko abiadura, pasatzen dira inguruko zailidorra. Azen guztiok ezarria bustitzera, geldi aldi motz bat eta berriz bidera, gorpila sutan dira suzirien antzera. Gorpila sutan eguzkia pagera. Egokitu zaiguna, motxila 21 ere da eguna, urduri gaude baina txigoia diraguna. Ageak enuka hasikara ekinean, jendea jauzika gustura adirtzean, irria begietan kiliman bihotzean. Geldituta kantaldia, bide luze bat ageri da hor aurrean, sariak izan da zuekin egotea. Nastutzen dira iragan pentsamenduak, kantu kantari erraza da amesterea, volanteari heldu eta segi ezilera. Motxila 21, txalo bero bat! Nafarroatik etorrita, hau pastuet! Egunon guztioi eta ongi etorriak, mundu berri bat guztiontzat bigarren edizioaren aurkezpen ekitaldi honetara. Indartsu hasi gara, motxila 21 lagunekin, eta hoixe, nik Jose Maria Agirretxe hortik ikusi dut, baina orain ez dakit non dagoen, ikusten aldezua. Ba, hementxe zeon, ez dakit non dagoen? Ai, ama. Hombre, Jose Mari, egunon. Zer moduz? Earki, motxila 21 lagunekin, aspaldiko kantu hau paiasokin batera sortua da, eta, bueno, bakizue, fase polita, fase bollito, fase interesante, letra astuta neukan. Oida, bueno, behar dan bezala. Bai.
Ba hoxe, gaur Jose Mari eta Bilok zuekin, hemen egongo gea aurkezle lanetan, eta aurkeztu ingo izuet, naiz eta nik uste denak ezautuko zuela Jose Mari Agirretxe. Katxiporretako kidea, porrotx askorentzat, eta bizipoza talde eragileko kidea ere, bai? Nik esango nuke porrotx guztientzat naizela eta Jose Mari batzuentzat. Bai, nik hala pentsatzet. Hemen gurekin Amaia Elizondo, Gipuzkoako Kirol Okituko Federazioko partaidea dana, eta bizipozan talde eragileko kide, eta gure diru zaina oso importantea da, guretzat. Amaia, kaixo Amaia. Kaixo, egunon. Bueno, gaur beste 12 elkarteren kantu eta bideoklipak erakustera gatoz. Bai, iaz lehendabiziko aldian, aurtengoan, bigarrengoan, eta datorren urtean etorriko dira gehiago. Hoi da, eta bueno, hasi baino lehen, elkarte guztiak hemen erdian ditugula, eskerrik asko etortzeagatik, eta gaur gurekin izateagatik. Biba zuek txalobero bat! Zuengatik da posible beste mundu bat, denona eta denontzat. Haupa bizipoza! Eta elkarteak hemen bazaudete, bueno, elkartekin batera bizipoza bazkide eragileek ere osatzen dute, eta hemen etorri dira, Katxiporreta, Irrien Lagunak, Elkar, eta elkarrekin batera etorri da ikastoren elkartea, ikasi aldizkaria, UESI, AEK, eta ospitaleko paiasoak ere, Algara Klom, parte hartzen dute ere bizipozan. Txalo bero bat zuentzat ere bai, eta eskerrik asko. Bueno, eta mundu berri bat guztiontzat hobeto ezagutzeko, Leire Elizegik, bizipozako koordinatzaileak, azalduko dugu, baina bizipozako koordinatzaile ezateaz gain, ze gehiago dagutzat Leire? Koordinatzailea, kudeatzailea, gure harima da. Bai, bueno, ez? Eta mendako gurekin Leire... Txalo artean jasoko dugu, Leire Elizegi. Nahi duzu neurrian da doinoan, bertsolariak hor daude, baina bota bertsoa. Oso ondo. Bueno, egun denoi, eskarrik asko, gaur denak hemen izateagatik. Eta, bueno, azaldu gaurko eguna, pues, gu guztiontzako, talde eragileantzako, bizipozako talde, lantalde guztiantzako, emozioz betetako egun badala, ez? Eta egun polit bat, ez? Eskerrak emateko gogua besteik ez dakau, baina era berean ere gaude irrikitan ja, ez? Sortutako kantu eta bideoklip guztiak gaur hemen denok elkarrekin ikusteko, ez? Horretarako irrikitan gaude benetan. Eta, bueno, aurten Amaiak esan duen bezala mundu berri bat guztiontzat bigarren edizioaren aurkezpena daukagu, eta pozez betetzen gaitu horrek ere, proiektu honekin lanean hasi ginean sentitzen genuna betetzen ari dela, ez? Ikusten degulako. Proiektu honekin lanean hasi ginean sentitzen genuen elkarte eta sortzaileen arteko elkarlanak, ez? Proiektu indartsu bat eraman altzitiekela, ez? Horrekin aurrera. Eta, bueno, ikuste genuen, babesleen laguntza lortze bat genuen, voluntarioena, eta horri inguruan talde tekniko profesional bat, ez, haundia hola profesional honak, bildu ezkero, benetan proiektu eder bat egin zitekela, ez, eta, bueno, hori da, pixkat aurten bigarrena daukau, beraz, pozez txoratzen gaude, eta eskerrak emateko denoi, ze lortu zan hasieran nahi zan hori, eta guztion lan nahi zan dago, hasi eskerrik asko denoi. Eta, bueno, aurreko urtean 12 elkarteren kantu eta bideoklipak aurkeztu zian, eta aurten beste 12renak, ez? Eta, bueno, esate genuna hasieran sentitzen genuen ura, ez? Bazan ere sentitzen genuen aizkenean sortzaile eta elkarteen arteko elkarlan hau ia naturala zala, ez? Sentitzen genuen. Zergatikan, bueno, batetikan gure ustez, ez? Kulturak, funtzio sozial handi badaukalako, beharrezko degulako kultura, ez, gure egunerokoan norbanakoek, gizarteak, ez, beharrezkoa degulako, ezkenean norbanako eta kolektibo bezala ezi garatu eta gizartean eragin eta eragiteko, ez, gaitasun handia daukalako. Eta gure ustez, sortzaileek, ez, daukazute hori, kapazitatea handia, ez, pertsona, kolektibo edo herrien, ez, eskubideen alde aritzeko eta eragile garrantzitsu bat, zeate. Eta berdin, elkarteak ere, gure ustez, funtzio sozial ikaragarri bat egiten daukazute, eta berdin, ez, beharrezkoak zeate eguneroko honetan, bai kolektiboki, bai norbanako bezala, berdin, ezteko, baloretan azteko, garatzeko, eta gizarte honetan eragin eta eraikitzeko, ez, aizkenean, elkarteak ere bazeate gure ustetan, hori, eragile garrantzitsu bat, ez, eragiteko ere gizarte honetan. Eta horregatik esaten dugu naturala zala guretzako, ez, harreman hau.
Eta, bueno, azkenean orduan biek, bai elkarteek, bai kulturak, izugarrizko ekarpena egiten dezutela gizarteari, ez? Sinisten dugu. Eta azkenean mundua, gizartea bera, egunerokoa, ez? Ikusteko, bizitzeko, sentitzeko, ezinbesteko betaurrekoak jartzen dituzute denon eskura. Eta hori bere benetan, ez? Txalogarri iruditzen zaigu eta eskertzekoa. Eta, bueno, elkarlan horretan, esan bezala gaur aurkeztuko ditugun bideoklipa gure ustetan, ez? Oso politak izateaz gain, gure ustez badia ere tresna oso indartsu bat, ez? Esan bezala tresna bat, gizartean gai guzti hauek sozializatzeko, gizarteratzeko, eragiteko eta guztiontzat beharko luken herri inklusio hori eraikitzeko, ez? Eta, bueno, esan hau dena denok egin degula elkarrekin, ez? Bai sortzaileek, bai elkarteek, bai babesleek, bai lantalde tekniko guztiak, bai voluntarioek, denek, ez? Eta Bizipozako lantalde osoak ere. Beraz, eskerrik asko denoi, ze gaurkoa denona da, asik eskerrik asko eta zoriona benetan. Denoi. Eta, bueno, bukatzeko esan, ez, beti esaten dugu, baina alaxe sentitzen dugu, ez, elkarteak zeatela Bizipozako oinarria, ez? Bizipozako familiak, voluntarioak, langileak, denak zeate oinarria, ez? Eskerrik asko esan dugun bezala, ezinbesteko betaurreko horiek denon eskura jartzeagatik. Eta bereziki eskerrik asko baino, aitortza eta txalozaparra da hundiena guretzako zuentzako da, ez? Azkenean, egunerokoan egiten dezuten lan horregatik. Askotan eta gehienetan, ez, instituzioek, erakundek bete beharreko hainbat eskubide oraindik ere bete gabea daudenak, zuek betetzen dituzutelako egunero, ez? Horregatikan benetan txalorik handiena zuentzat eta gainera sentitzen dugu nola egiten dezuten hori, ez? Naiz eta bidean zailtasunak egon, bez, badaude eta ere, jarrera baikor, eraikitzaile hori da benetan Bizipoza, ez? Beraz, eskerrik asko, bihotz-bihotzez denoi. Eta, bueno, argi deuka gure bai, ez dala zuen zeregina hori. Eta egunerokoan, ez, eskubide guztien alde aritze hori, ez da zuen zeregina bakarrik, baizik eta guztiona dela argi daukagu, ez? Eta horixe da izkenean Bizipozaren egitekoa eta egunerokoa. Herritarrak, elkarteak, sortzaileak, bazkideak, eragile sozial desberdinak, kultur sortzaileak, babesleak, komunikabideak, instituzioak, denak batu eta elkarrekin bide hori egitea euskeratik eta euskeraz gaina. Así que hortan ari gea eta horretan jarraitzeko gogotsu gaudere bai. Así que mila esker eta gozatu gaurko egunean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Leire. Amaia. Daukagula hemen gurekin hor izkin hortan, hor globoen atzian, ez dakit esan Zagutxo, Iratxo, baina badagor lagun bat aidana eskulanak egiten, eta zendu izena, lagunak? Almudena. Almudena zara, baina dena zara guretzat almu. Eta ez diziogu kontatuko zertan aidan, bukaerako utziko dugu, bale? Sorpresatxo bat. Bai, eta esan orain da, besterik gabe, motxilagoeta bat kantatu ondoren, lehirekitzen ondoren, ja, bideoklipekin hasiko, gehala. Bai. Eta lehen bideoklipa izango da, gure zeinak elkarteari eta gure naia elkarteari ere egindakoa. Gure zeina elkartekoa, han Txorierrin, Bizkaian gure zeinak, gure kutxunak, nahi duena, eta gure naia, Donostian sortu zana ere, Gipuzkoaldean lan egiten duena. Bueno, esan letra, onintza enbeita maguregik egin duela, hemen duguna gurekin ere, eta abestia kantatu du Ales Ardui, eta bideoklipa ikusiko dugu, eta baita bideoklipan ondoren dagoen elkartearen aurkezpena. Abestia da poesia, eta ondorengoa da aurkezpena. Eta hor sortzen da, idazlea eta elkarteko ordezkaria. Ikusiko dugu lehen bideoklipan bakarrik. Beste guztietan bakarrik abestia bideoklipa ikusiko dugu, aurkezpen hori gabe, bestela luztatuko ginateke, baina, bueno, eskura izango duzu gero bai diskoa, bai bideoklipen DVD-a,
eta hori ikusiko dituzu denak, eta sare sozialetan denak oso hori zabalduko ditugu. Bigarren bideoklipa Superratxeko lagunena izango da, eta haien letra Jon Garmendia Txuriak idatzi du, eta hotsa berriz Marena abeslaria jarri du. Oso, ondo. Prest zaudete ikusteko? Bueno, gozatu abestiekin, bideoklipekin eta sagutxoarekin. Guazen ba. Opa, Superratxe, Horrelako bideoklipak eta kantuak egiteko, zer behar izaten da? Behar izaten da, sortzaileak, irudimena, gaia, eta bidera badaukagu, eta gero ere, talde tekniko oso indartsua. Eta hor sartzen da kompositorea, baina sartzen da ere grabatzen aritzen den teknikaria. Ilustratzailea ere, bai? Ilustratzailea, argazkilaria, hemen da biena. Baita. Eta zeinu hizkuntza ere, importantea da hortan. Talde oso zabala, eta gero behar da grabatu behar duena eta montatu. Hori da. Eta hortarako gaur daukagu Arena Komunikazioko Itxaso Etxeberria gurekin. Proiektu guzti honetan grabatzera eta jundana, eta gaur gurekin daukagu eta holtzara gonbidatuko dugu. Bai, izena proposa daudu gainera, ze itxasoa euritantaz eta euritantaz osatzen da, deno sortzen ditugun euritanteen bidez. Eta hemen dago gure itxasoa! Opa itxaso! Bere moto txata guzti! Hemen dago. Sortzaile handia, Pelikula bat egiten ari da baita bakarrik ere. Egunon, Itxaso. Egunon. Eskerrik asko aurrena etortzeagatik. Esan Arena Komunikazion Nafarroako taldea dela, Iruñerrikoa, eta bertatik etorri zarela zu ere. Hoi da, eta bigarren urtez, mundu berri bat guztiontzan ekimenean parte hartu duzu, eta nolakoa izan da prozesu hori? Bueno, plazer bat izan da proiektu honetan parte hartze, eta esan duzuen bezala dagoen lantalde izugarriarekin, askotan, proiektu honetan esan duten bezala, pertsona eta lan asko dago atzetikan, eta kulturarloan askotan sortzeko modua, elkarlanean eta lan kolektibo bat da. Eta hori bizipozak badaki oso ongi, eta horretan lan egiten du, eta horrera egiten du modu horretan, eta elkarlanean lan egiteak ematen duena noski aberastasuna da, baina baita ere konplexua egiten du proiektu bat aurrera ateratzeak. Eta are gehiago gauden bizitzen ari garen egoera komplikatu honetan. Orduan, eskertzekoa da, oraindikan horrelako proiektuak aurrera ateratzea, modu honetan egitea, eta bizipozarekin batera egitea oso erraza da momentu oro. Ja badauka lan egiteko eta engranaje bat egiten duela dena funtzionatzea, eta orduan gozada bat da. Hasieratik, hasi ginenean lehenengo bilera virtualak egiten, bai letra eta maketeten gainetikan eraikitzen hasteko, gero elkartekin grabaketak egin genituenean, elkarren musikari, elkarreko teknikariekin, Ibai argazkialariekin grabaketak egin genituenean, eta gero postprodukzio guztia, errebisioak, masterizazioa, prozesu osoan zehar pertsona asko bere txokotik, bere lanetik, bere esparrutik sortzen, eraikitzen eta beregandik aportatzen ibili da, eta plazer bat izan da egia esan, eta oso politia da ikustea gero guzti hau nola funtzionatzen duen. Pixkat, esan zidatenean aurkezteko lantaldearen partetik edo hitz egiteko hausnarketa txiki bat egiten, pentsatu nuen, pixkat ez, prozesu guztionetan zer egon den, eta nik uste bigako egon direla prozesu osoan zehar. Eta nik uste izan dela zintzotasuna eta konfidantza. Zintzotasuna bai zure lana aportatzeko, jartzeko etalik eta esfortzu handiarekin jartzeko guztion parte den proiektu honetarako, eta baita ere konfidantza gainontzekoek egiten dutenean eta guztion lanean, ez soilik lanean egon garen taldean, baizik eta honen parte zareten guztion horretan. Eta bizipozatik hori hasieratik jaso dugun zerbait da, zintzotasuna zuen partetikan eta konfidantza gure lanean, eta hori nabaritzen da, guri hori eskaini diguzue hasieratik eta nabaritzen da. Segitze egiten. Ondo izeta. Oso ondo Itxaso, berdina esango dugu zuengatik eta parte hartu zuengatik, konfiantza hori, bi aldetakoa izan dela eta oso pozik gaudela zuekin nola ez. Eta eskerrik asko gurekin bidea egiteagatik. Eta Itxasoa zarenez,
Eta euritantek osatzen dute itsasoa, eta euritantak asko direnean, eta gainera potoloa direnean, eta sortzen dira ekaitzak. Eta ekaitzak sortzen ere ohituta gaude Bizipozan, ekaitza askori egin behar dugulako aurre, eta entrenamendu bat ere osatuta daukagu. Zautzen duzu entrenamendu hori? Ez. Pues igual baino zautuko zu, Gaurtako mertxe daukagu gurekin, eta gaur, eta hemen, mertxe zer egingo dugu gaur hemen? Bueno, zango dizuet, egunon. Egunon. Atzo, eskoriatzara gindua zen Jose Mari eta Bilok, saio izan genuen eta zan zidan. Jo, Pilar Bizipozaren aurkezpenatan, bai, badakit, hortze toriko zara, ez da, bai, eta zer egin behar dezu. Bueno, Leirekin hitz egin dut, eta sarreran egongo naiz, pixkat harrera egiten jendeari, eta zanez, nun eseri behar dian. Ja, eta gehiago, hori egingo dut, eta gero ikusiko dut. Ja, eta animatuko zinake ekaitza sortzea? A ber, Jose Mari, ekaitza, eguraldi osoan amanda dago, nola sortuko dugu ekaitza? Badakizu zaila dala. Jo, oso publiko jatorra izango dugu, ze ekaitza sortzeko... Jatorra zarete? Behar dugu eta politak, publiko! eta maitagarriak, jo, autoestima tope ez, hori. Hoi da. Eta, bueno, publiko animatzen bada, nik ekaitza sortuko dut. Bale, etorri eta saiatuko gea. Eta elurra sortuko zenuke? Jose Mari, elurra, baina hori bai dala zaila. Bueno, ekaitza indartsua egiten badugu, sortuko dugu denon artean elurra. Orduan beak esan dit baietz, jatorra zaretela eta enroiatuko zaretela. Horrez zaudete, ekaitza sortzeko? Bai, ea ba. Denok batera. Eskua gora. Lehen da bizi, aizea sortuko dugu. Bai, bat bitari, aizea! Musukoa eta guzti, baina bueno, venga. Iparra izan dirudi, katxe porreta. Euria! Guztiko gara, Egin kriskitin! Kaskabarra! Zirrizarra, gogorra. Hori da! Tximista! Tximista, zipa. Indartzu! Trumoiak! Ez da entzuten! Orain dena batera, ekaitzerra eldoiak! Eta txuri-txuria! Hala! Egia! Arrazoi! Elurra nadin! Elurra Bizipozan! Elurra iritsi da erlanira! Elurra! Aizu Amaia! Eskerrik asko! Ni beldurtuta nago! Ekaitzarekin banoa! Amaia, beldurtuta nago. Jose Mari, nola beldurtuta zaudela? Ekaitzarekin... Zuoituta zaude ekaitzai aurre egiten? Bai, zera. Bai. Baina indikan bideoklip gehiago ditugu ikusteko. Egia. Bai, urrengoak, Adengi elkarteko lagunak, beraien hitzak Jon Maiak egin ditu, eta abesten, oraintxe, aztu egin zait, baina ez, Anari da. Oso ondo, Amaia, base polita, base bonito, base interesante. Bai, baina ja, Bueno, Anari eta Jon Maia ikusiko ditugu, eta esan Adengi Eskerosian ikoiztaren inguruan lan iten duen elkartea dela, Gipuzkoakoa, eta horrekin batera guztiok elkartearen bideoklipa ikusiko dugu. Naparraria, bortziritakoak, eta oso bideoklipa politen dute, Sustraiko Linaren letrarekin, eta Petxi eta Estitxu Pinatxoren ahotsarekin. Bueno, guazen ba ikustea! Apa Almudena, aupa, bendago, gure ezagutxoa. Benetan ederra, Polita, iritu zaizue, politak iritu zaizkizue. Bueno, hori esan bezala, sortzaile eskerdia, hauek denak, eta sortzaileetan badauzkagu kompositoreak, musikariak, idazleak, kantariak, eta denen artean, bueno, batzuk ere gaur gurekin dauzkagu, eta azpimarratu nahiko genuke gurekin daudela, Onintza Enbeita Maguregi, eskerrik asko, Onintza. Alaia Martin Etxebeste ere gurekin dago. Aupa, Alaia. Baita Andoni Egaina ere gurekin dago. Kaixo, Andoni. Egunero irakurtzen dizuegu, Onintza, Andoni, berrian egunero zuen zutabeak gure txandia gozaltzeko orduan plazerra, Eguna ondo azteko, eskerrik asko. Gurekin daukago bai Jurgi Ekiza. Aupa, Willy Drummond. Demode Kuartet ere gurekin daukagu. Aupa, Demode! Gaina, sari potoloak jaso berri ja, eta hor zaudete. A tope, Oso ondo.
Amak taldeko Alaitz eta Kris ere hemen ditugu. Aupa amak ere. Nola ez, Motxila 21 taldeare hemen daukaguna. Apa, Motxila! Apa! Eta baita, Maren abeslaria ere, eta esan barraukagu bere ama ere etorri dela, eta eskertzen diogula, ze grabazioan ere bertan egon zan. Oso ondo, Maren, amatxo. Eta bueno, denen izenean, alaia ekarreko diguna, alaitasun ekarreko digun, alaiak itxegin godu. Eta baita, eta Mikel Jauregi ere, bai? Alaia Martín, Mikel Jauregi. Baina gaurkoan paperak aldatuko ditugu. Bai, era bat gainean. Esan nahi dut, normalean holtza gainean kantatzen otuta dauden bertsolaria batzuk eserita utziko ditugu, eta bestea poesian baino... Prosan? Prosan. Oso ondo, egunon. Kaixo, Alaia. Kaixo. Bueno, eskerrik asko, gaur ere etortzeagatik. Eta jakine genuen pixka bat, zuk nola bizi izan dezun parte hartze hau, eta kontatu iguzu pixka bat. Ba, bizi izan dut ilusio handiarekin, hasieratik. Uste dut hemengo guztiek, jakingo duzuela, bizipozak egiten duenak beti daukala olako argitasun berezi bat, eta atmosfera horren barruan, argitasun goxo horren barruan lan egitea, eta lan egiteko gonbidapena bera, ba, bizipoz handia izan zen hasieratik, aitzakia bat ere bai, elkarte asko ezagutzeko, beste batzuk barruragotik ezagutzeko, gure kasuan adibidez beroa elkartea ezagutu genuen, beroan bertan txokoan hartu gintuzten eta prozesua bera izan da estimatzekoa, proiektua barruragotik ezagutzekoa, eta opari handi bat, uste dut sortzaile guztiontzat, azkenean guk sortu baino bir sortu egiten dugu. Jendarteko tristuratik, pozetik, amorrutik, esperantzatik sortu egiten dugu, eta sortzeko olako espazio bat izatea ez da askotan gertatzen. Bizipozaren ezaugarri nagusitako bat, ezagutu dudanagatik, badelako zaintza, esparro askotan ematen ez dena, eta zaintza horretan elkarteak zaintzeko ohitura bakarrik ez, sortzaileak zaintzeko, partaide guztiak zaintzeko, jendartea zaintzeko, bizipoza zaintzeko ahalegin hori egiten da, eta bizipoz hori eraikitzeko, eta diseinatzeko, eta ospatzeko ahalegin hori, orduan, zoragarri izan da prozesua, eta eskerrak eman aizkizuet zuei eta elkarte guztiei, hainbeste jende zoragarrirekin elkartzeko aitzakia hori eskaintzeagatik. Eskerrik asko bihotz-bihotzez denei. Zuri, Alaia. Alaia, kontutxo bat. Zea, gero ikusiko dugu beroaren bideoklipa, baina zuke anaiarekin batera egin duzu, Jonekin, elkar zainduko zenuten asko, aio zinenetik. Zeu zer, berak. Eta gauza asko ingo zenituzten elkarrekin. Baina kantatu abesti batean? Egia esan ez dugu horrelako aukerarik izan eta erronkarik izan orain arte. Lehen aldia, anaiakin ondo moldatu zea? Ondo. Aldetxoa daukagu eta beti zaindu naunik bera, baina beto seguraski. Eta polita izan da, une batez beste proiektu txikoa konpartitzeko aitzakia, eta dantza egin behar izan dugu, orduan barkamena eskatzen dizuegu aurrez, Martin Etxebestetarron izenean, baina polita izan da opari hori ere. Oso ondo. Elkarrekin indezu eletza, elkarrekin kantatu zuen, den elkarrekin indezu. Ikusiko dugu gero ere, ze jolastia den kanta hori ez. Eta orain bai, zu prosa indezu, eta poesia bertsoa botatzeko daukagu Mikel Jauregi. Presa daude, Mikel? Mikrofona hartu, eta nahi dezun doinuan, eta nahi dezun neurrian, hemen gudenan aurrean, bota bertsoa. Eskerrik asko bertsolari joi, irale eta abeslari. Eskerrik asko bitipozako lagunta irale handiari. Oso ondo, Mikel. Famili guztiari ere bai, eskertu behar dago guk.
famili guztiari ere bai, mozu bero lagun guztiari. Oso ondo, Mikel. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso ondo. Ederki. Oso ondo. Eskerrik asko, Mikel, Alaia, eta nola ez, sortzaile guztiei ere bai, eh? Bueno, sortzailetik, sortzailera. Motxila 21, apa motxila! Guazen! Apa motxila! Venga, egurra, Mugitu zaitez gurekin, esiak hautsi da beste. Zure indarra behar dugu ta aurrera segi bidaiarekin. Dantzatu zaitez gurekin, elkar eskuak emanez. Motxila 21 mundu berri bat sortuko dugu elkarrekin. Sentitu zaitez gurekin, denobait gara berdinak. Entzun Motxila 21 kantata mugitu zaitez gurekin. Mugitu zaitez gurekin, esiak hautsi da beste. Zure indarra behar dugu ta aurrera segi bidaiarekin. Dantzatu zaitez gurekin, elkar eskuak emanez. Motxila 21 mundu berri bat sortuko du elkarrekin. Sentitu zaitez gurekin, denobait gara berdinak. Entzun Motxila 21 kantatan mugitu zaitez gurekin. Ederkia izatea lagunak, aupa motxileroak! Eta orain, beste bi bideoklip ikusiko ditugu jarraian. Bai, Euskal Herriko Sindrome Fundazioko lagunak. Bai, eta hor protagonista, beraiek izango dira, Motxila 21. Eta Andoni Egainak egin ditu hitzak. Oso ondo, eta Mikelek ere parte hartu du, eta hori ikusiko dugu. Eta horrekin batera, San Filipo elkarteko bideoklipa ere. Eta hortan, Gotxon Barandiaran idazleak egin du letra, eta kantatu, Doktor Deseoko Francisek. Oso ondo. Bueno, a ver gustako dituzen, bale? Oida, a ver ba. Oso ondo, venga.
Haze bideoklipak, Bai, oso polita, unkigarria. Eta, bueno, aurkeztuko dizugun laguna laguntxo zala. Ezagutu genuen guk, eta ikasle zala orduan, eta San Filipo elkartean voluntario zala, eta San Filipoko elkartean famili baten lagun, eta iaia parte esango nuke, eta bertako umeak etxean zaindu, kaleratera, eskola kirolara eraman, kulturara, paiasota, eta lagun mina bihurtu arte, eta hemen daukagu. Gero ja ikasi zuen magisteritza, irakasle bihurtu zen, eta daukagu lagun, ide, voluntario, gaur egun Bizipozako talde eragileko gure Benjamina da. Eta da Nerea Godoi. Nerea, kaixo, zengo zaude. Kaixo. Aitortuko dizuet, Jose Mari eta Maia, nik normalean beti daukadala zer esan, eta badakizue. Taldera gehieko bilerak batzutan luzatu egiten dira, adarretatik joaten garelako, eta horregatik gaur esan dut begira. Paper bat ekarriko dut, irakurriko dut, eta listo. Eta, bueno, esan San Filipo elkartaren izenean beti etortzen naizela ni, baina, bueno, ume batzuk badaudela San Filipo dutenak, eta irakurriko dudana elkartearen izenean. Denok daukagu zerbait, besteekiko berezi egiten gaituena. Norbaitek San Filipo zer den galdetzen didanean, ez du ematen diodan erantzuna espero. Azten naiz gen autosomik berrezesiboak gora, mukopolisakaridosis bera, entzima bat, glukosak, ez dakiz zer, eta izar azar bat bakarri faltazei gainetik jartzea, mamua izateko. Gotzon barandiarani, San Filipo zer den azaldu nionean, katxiborreta, esan zuen. Aurretik zuen erronka ikusita. Baina, segundu erdi iraunzigun keinuak. Izan ere, badakizue Bizipozan keinu bakoitza opari bikoitza dela. Eta katxiporreta ura opari bikoitz bihurtu zen. Ze, entzun duzuen abestia eta bideoklip ederraz gain, Gotzon eta Frantisen laguntasuna ere baditu orain. 8 urte daramatzat San Filipo elkartean, eta era guztietako abenturak bizi izan ditugu elkarrekin. Denok dugu zer emana eta zer jasoa, denok gara berezi, eta denok gara ezberdin berdinak. Oso berezia izan da orain arteko bidea. Erlojuko horretzekin dantzen egin dugu, tik-tak eta taktik, eta ez genuen sekula pentsatuko San Filipo dantzarako arrazoi bat izango zenik. Eta ezin ditut aipatu gabe utzi Araitz, Oier, Iker eta Mikel. Haiek gabe ez ginatekelako onaino egan iritsiko. Eta aipatu behar ditut ere bai, Irune, Isone eta Unai Bihurria. Laster berak eraman beharko nahu besotan ni, eta ez nik bera. Eta azken finean, gure helburua da bizi diren bitartean, bizipozez bizi daitezela. Eta bidea irripide bihurtzen dute, bizipozak eta berau osatzen duzuen eta osatzen dugun guztiok. 36 elkarte eta 100 lagun. Bide lagun garenok guztiontzako beharko luken mundua eraikitzeko norabidean. Eraikitzeko eta elkarbanatzeko baita bizipoza. Nik ez dakizuek, baina ni bizipozan besarkada batean bezala sentitzen naiz. Goxo eta bero, eta barre negar egin dezake dela lasai, eta ametsak baldin baditut, izango dut norekin partekatu, eta amets gaizto bat baldin badut, badakit bizipozan egongo dela norbait, eskua emango didana, eta horri aurre egiten lagunduko didana. Ni neu, gu geu izan gaitezkeela, eta horrela osatzen baitugu mundu eder eta borobila. Horrelako besarkada bana eman nahi dizuet denei, eta eskerrik asko, mundua kolorestatzeagatik. Izan ere, bakoitzaren berezitasunei esker, da bizitza berezia. Orain, San Filipo zer den galdetzen didatenean, badakit zer erantzun, aldatu dut nire erantzuna. Egunero bizitzen ikastea da, maitasunaren ogia egunero labean sartzea da. Eta begien bidez hitz egitea, eta denboraren olatuan, gurpildun olkian amets egitea. Zuekin gara, bizipoza. Bueno, esan dezu... Nerea, Amaia galdete horretik. Esan dezu, orain dela 8 urte hasi nintzenean San Filipo, baina oso baduzkazu. 24. 16 urtekin hasi zinean voluntariotzan. Bai. Eta voluntario izate horrek, zuri zer eman dizu? Zer izan da zuretzat voluntario izatea? Igual, nik baino beto, nire lagun batek azalduko dizue.
Pirata bihurtzeko. Kaixo! Espabilatu, ja, bukatu dira hitzaldiak eta... Zer mouz odete, ondo? Polita izaten ari da, ezta? Ba, Maia, zure galderari erantzuteko, zer esango dut, ba. Niretzat voluntariotza da, zazpitxasoak zeharkatzea, elkarrekin eta enbata datorrenean, gure lagunei bizkarretik helduta, ba, enbateari aurre egitea. Horixe da bizipoza. Aupa, bizipoza. Eta horixe da voluntariotza. Hobeto, ezin zan esplikatu. Esan dizut, nire lagun honek hobeto azalduko zizuela. Eta voluntari izatez gain, momentu honetan ere, bizipozako, taldean, lanean ari zea, eta pixka bat, azkar batean, zer daukagu hain eskuartean? Ba, eskuartean ditugu gida didaktiko batzuk, izan ere, pirata kasi eta ezin nahi ditugu txiki-txikitatik. Horrela, ez dute ikasitakoa deseraiki beharko. Txikitatik ikasiko dituzte bizipozaren baloreak, eta etorkizuna guztiontzako mundu bat izango da, eta guztiontzako mundu hori eraikitzeko preste izango diren aurre eta gazteak. Eta prestatzea sari garela, Josemari, aurreko urteko ura espatekin ze izan zen ba? Bueno, ni uste nun pirata ausarta eta ondia nintzela, baina amaiak espatatu zuen, bai, baina... ipurdiko batzuk eman zizkian amaiak espatarekin. Ai, ama. Bai, amaia. Berriz espatak, beste aukera bat ematen badio. Beste aukera bat, nik ez dut espreski espatarik ekarri eta zukarritu... Benetan espatak ekarri duzuela? Ai, ama. Piratetan jolastu nahi duzu, eh? Bai. Baten dago porros pirata! Erne, Josemari! Presa odeane! Prest! Balua! Katsi porretan... Ai! Orain, a ver! Manua! Guazen! Horreta, bueno, datorren urtean beharko du. Ea datorren urterako bestela... Ikasten jarraituko du. Nik uste hobeto ikasi beharko deula, eh? Bueno, ba. Eskerrik asko Nerea. Ba, ensaietzera, datorren urtera arte! Gora, de pirata! Gora! Hopa! Bueno, eta... Hala, ze uste zenun ba. Hala, agur, edarte. Dejarite tremenda. Aupa Nerea, gure bizipozako saltza. Bueno, eta orain beste bideoklip batzuk ikusiko ditugu, ez da? Bai, ze bideoklip? Ba, Etiopia utopiako lagunak etorriko dira, bertako letra Ane Labaka Maiozek egin du, oida, eta ahotsa Demode kuartetekoek jarri dute. Osongi. Eta gero ikusiko dugu zuen bideoklipa. Bai, gurea. Gipuzkoako Kirol Egokituaren Federaziokoa eta Mindara elkartekoa. Eta hor letra Hernaniar batek Maialen Lujanbiok egin du eta kantatu Amak taldea. Goazen ba! Toria Maia! Toria Maia! Ikusi duzue isladatuta zuen lana. Bai. Eta oso polita iritu zait, eta esan barra okat, geroz eta gehiago gehala, kirola denontzat aldarrikatzen eta bultzatzen degunak. Zehala izan behar du kirolak irribarre guztiak behar ditu. Eta hor egon behar dugu eskola kirolean, herriko kiroldegietan, patioetan eta toki guztietan. Eskubidea dalako. Hoiz, eta kirola ere, kompetiziotik aratago ere, badalako ere, jolasa, gorputza dirazpena, taldea, ondo pasatzea. Noski baietz. Eta osasuna. Lagunak egiteko aukera. Ederki. Eta bide hori egiten ere, Mindarako lagunek oso ondo dakite, eta gaur gurekin daude. Ez esan. Bai, Eider García eta Juan Luis Asensio gurekin daude. Beraz, etorri gurekin oholtzara. Juan Luis eta Eider. Baina uste dut Eider ez dela bakarrik etorri, eh? Hemendik. Datoazte hemendik Eider. Eider ez da bakarrik etorri. Eta elkarrera ere etzan bakarri joan. Eta etorri ezan lagun batekin. Galdetuko jogun orden. Esan ere, gaur oparitxo bat ekarri diala. Hani bilikinan, elkarren jolasean birruik editan, eta niri, kaixo Eider, zemoz? A ber, oparitxo bat ekarri diazu, eta zer esan nahi diazu? Hau, ni naizela? Porros da. Ah, porros da. Porros da ja fase oso interesantean, Kaixo Eider. Kaixo. Kaixo Maria. Kaixo. Zer modu zaudete? Ni oso ondo, pixka bat, oi hortori.
Aizue, zer moduz pasatu zen duten grabaketan? Oso ondo pasa genuen, bai oso ondo. Ongi bai mondongi. Biurrikeiak egin zenituzten, Bai, eta zu ere, Pero behin hasita eta zu bezalako lagun batekin, Kaixo, Maria, mango jozu mutxutxu bat. Hori, alaxe. Aizue, zer moduz pasatzen duzu zuek mindaran? Zer da zuentzat mindara, Eider? Zuri, galdetik zut. mindara... Zaki zartan elkarte bat. Da, bueno, bai, da pertsona berdina sentitzen garen lekua. Gauza asko egiten dituzue bertan, ez da? Bai. Ondo pasatzen duzue? Bai. Lagun artean? Bai. Elkartasunean da maitasunean? Bai. Baturi maitasuna. Otsondo, Eider eta Maria, eskerrik asko. Torri. Geldituko gehan, Eta oantxe, Juan Luis, zuk nahi dezuna, mindaratik. Ez da egiten, bai. Egun hon, elkarte hontzat, ogorea hondi da horrelako proiektu batean, mundu berri bat guztiontzat proiektu hontan parte hartzea. Gure ekimenak, gure xedeak eta hainbeste sortzaile, musikari, abeslari eta parte hartu duten guztiekin partekatzea garrantzitsua da guretzat. Guzti hauek ere gure proiektuaren parte egiten ditugulako eta abesti eta bideoan bitartez gure elkarten ezagutza zabaltzen laguntzen diguzu ez. Bizipozak laguntzen digu gure ere mutikan kanpo ez. Gure ere xume eta bakoitzak dugun ere mutikan kanpo. Gure kasuan, bai Mindara eta bai Kirol Egokituko Federaziotikan, kirola eta anistasuna dugu ez. Xede bezala. Eta batez ere inklusioa, hitz magikoa, klaro. Ulertzen hain erresa den eta praktikan jartzea hain zaila den inklusio hori, ez? Eta hori da, ez? Nahi ibili gurekin, ez? Hori da. Eta elkarte guztiak elkartzen gaituen xedea, ez? Guztiontzat behar dugun mundu baten bidean, elkarlana eta euskera, ez da? Eta Eiderrek esan du, Mindara pertsona desberdinak berdina diren lekua da. Eta guretzat hause bera da, ez, bizipoza. Elkarte desberdinen babes lekua eta aterpe bat, ez, guretzako. Elkartasunako leku bat, eta guk ematen duguna, baina gehiago jasotzen dugun lekua, ez, elkarte bat. Eta hori gutxi balitz, proiektu hau guretzako bozgarailu handi bada, ez? Ikusgarritasuna ematen diguna eta gizartearen aurrean nolabait aurkezten gaituena bakoitzak bere txikitasunetikan eta eguneroko lanetatikan eta haratago ematen gaituena, ez? Eta proiektu honek eta gaurko bezalako ekitaldiak erakusten digute ez gaudela bakarrik, ez? Badagoela komunitate bat, gizarte bat babesten gaituena, ez? Eta azken 2 urte hauetan, egoera zail honetan, non bereziki zaurgarriak direnak, edo soilik desberdinak diren edonor, egoera gogorragoa jasan izan duenak, esan behar dugu, hemen gaudela oraindikan, osasuntzu gaudela, eta lanean jarraitzeko indarrarekin gaudela, ez? Eta bukatzeko, eskerrak eman, ez? Berriro, ez? Lehenik bizipozari, eta proiektu honetan sinistu dutelako, eta babestu eta sortzen lagundu duten, sortzaile, idazle, bertsolari, abeslari, musikari, teknikari, jende guzti hori, ez? Eta elkarte guztien izenean, eskerrik asko. Pero eta Eider, etorri zarete zuta Maria, baina han ere etorri da, Juan Luisen alaba, non dagoan, Hane nutxaude. Esan dugu Mindara eta kirola dala jolasa, dala taldea, dala ondo pasatzea, baina zenba medaia lortu ditu ja, dagoeneko. Ja olimpiadeta joateko mogun dago, baiet? Bai, ni beti erraten dut, hone dena txapeluna bat. Bai, eta hanerentzat eta denentzat abesti bat ingo dugu bion artean, bale? Bale. Ego, kanta bani. Ni euritata banit,
egingo nuke zure lurrean txirriz. Lurrera erortzean salto, ta hodeietara joango nintzateke berriz. Ni euritanta banintz, egingo nuke zure lurrean txirriz. Lurrera erortzean salto, ta hodeietara joango nintzateke berriz. Oso ondo, txalo, zure tratane. Bueno, agur Eider, agur Maria. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eider, Juan Luis. Eskerrik asko Indara bai elkartea eta elkarte guztiak. Eta orain, beste bideoklip ikusiko ditugu. Bai. Txernobinen lagunak elkarteari egindakoa. Oiane Perea, bertsolari Arabarrak egindako letrarekin, eta Jurgi Ekiza, hemen dakoaguna, Lapurditik etorritako lagunaren kantuarekin. Bigarren bideoklipa berriz, Beroa elkarteko lagunak izango ditugu, eta letra eta hotsa, Alaia Martin eta Jon Martin etxebeste Anai Arrebe jarri dute. Ea nola konpontzen diren. Hoi da, a ber. Bueno. Bagoaz amaiera aldea, ze gaur ikusi beharreko bideoklipak ikusi ditugu. Bideoklipak ikusi ditugu denak. Polita geritu zaizkizue? Ze ondo. Bai. Bueno. Eta ze garrantzitsuak dian, bideoklip guzti hauetan ere babesleak. Bai, ezinbestekoa da, hau den aurrera eramateko, eta hainbeste pertsona, hainbeste egitasmo, eta hainbeste gauza, babesleak izatea. Eta guk bereziki eskatu nahi dugu gaur ere, gurekin guzti hau aurrera eraman izateko, bira, hor jarrita dagota, idatzita, Laboral Kutxako, Fagorreko, Danobak Grupeko, Irizarreko eta Gipuzkoa Kutxa Solidarioko lagunak dauzkagu gure artean gaur, gure babeslere direnak, eskerrik asko bihotzez zuek guztiontzat, bai hori eta txalo bero bat ere. Aipatuko ditugu gaur, gure artean hemen ditugun lagunak. Laboral Kutxatik, Marije Etxaniz Odriozola, Danobat Grupetik, Aitor Arrizubieta eta familiarekin etorri dela, Kutxa Fundazioak Gipuzkoa Solidariotik Itziarri Gartua, Txintxurreta, eta Fagorretik Iker Oñate Aiastui. Bai hoxe, osan da, eskerrik asko. Baina hoien izenean, Marije Etxaniz, Laboral Kutxakoa ordezkaria gonbidatuko dugu, holtzara igotzea, eta norbait gehiagore bai. Bai, Marijekin batera, zatoz Marije, hemen daude Xavier Lertxundi, Hernaniko alkate dena, eta Oier Agirrezarobe, hezkuntza zinegotzia, zatoz zuek ere, oso ondo. Pasa denak. Bueno, kaixo, aurrena Marijekin hasiko geha. Eta, bueno, ez dakit zer irutu zaizun, orain arte ikusitakoa. Zoragarria, oso polita, zorionak motxilakoei. Bai hori ze. Eta gainontzeko guztiei. Arrimatu pizkatola. Bai, entzutea zuen, bai, barkatu. Ez dakit nola izan dan pixka bat ez, zuen parte hartzea proiektu honetan, zer suposatu du parte hartzeak eta nola bizi izan dezuen ez, prozesu hau? Bai, gaur, benetan pozik sentitzen geha, ze ibilbide honen bigarren gailurra gainditu daula pentsatzen dugu, ez? Baina gogoa ekarren nahiko nuke, guretzat ibilbide honetako lehenengo puntura edo. 2018ko San Ferminak zean, eta Jose Mari eta Leire, etorri zitaizkigun bizitan, gaur bezalako brilluarekin begila, ideia hau aurkezten. Eta, momentu hartan konturatu ginean, edo barru-barruan osatu zitzaigun proiektua, baina benetan hartu ginean proiektu potentia zala eta motxila handi bat bertzula, ez? Motxila horretan sartu bertzean lana eragile asko, pertsona asko, ekarrepen ekonomiko asko behartzun, eta hori nolain zan hemen kontua. Bueno, gaur zer esan dezakegu, motxila hori bete zala, ez da? Eta motxila horrek ganian zeraman hori guztiari esker hau posible izan dela, eta ni bai ipineneko nuke fokua Bizipozaren lanian. Bizipozaren pasioan, zeruzko eta babesleok sentitu arazi gaituzte, ere aipatu dute beste batzuk, baina oso eroso, oso hurbil, oso informatuak guk ez ditugu sortzaileekin dituzten lanak, baina guk aloratzen ditugu sortzaile guztiak ere horre egotea, beraien lan profesionala, baina baita ere bihotzena, eta hori guztia posible izan da. Alare, horre guztien aurretik elkarteak dute.
eta elkarteak uste diala gu guztion inspirazio bai. Eskerrik asko, zure hitzengatik. Eta hoxe, hurrengo urtean berriz horrengo gala, 3. edizioakin, eta babesleen ekarpena ezinbestekoa dela, gaur ikusi duguna ikusteko, eta hoxe, eskerrik asko elkarte guztion izenian ebai. Bai, esan eta zedean diru zaina dugula, eta... Bazpare. Oso ondo, baina, zure paperean. Eskerrik asko. Oso ondo, eta bueno, eta Javier, Oier, hemen zadete, iaz, arbola ekarri genizuen, arbola landarea, Jose Mari Auzmendi geurea, geure talde eragileko kidea, ikasi aldizkariko sortzailea, gure artetik joan zitzaigun, hil zitzaigun, eta arbola ekarri genuen, hemen Hernanin landatzeko, Hernanin bizizan bera, eta haren oroimonez. Eta, bueno, ura landatuta dago. Eta aurtengoan ekarri dizuegu Txorien abiakutxa. Munduak Txorien kantuak behar ditulako, eta Txorien kantuak bezala herrien hizkuntzak behar ditulako. Eta gure kasuan gure txorrotxioa euskara da. Eta munduan Txorien kantuak edatu horretugun bezala, eta hizkuntzak baita bizipoza ere. Eta zuek Hernanin bizipozaari kabi goxoak egiten ohituta zaudete, baita euskarari eta elkartasunari ere, eta horregatik opaitu nahi zuegu Txorien abiakutxa hau ere zuentzat, eta bestalde esan zaintzaz ere zerbait badakizuela, ez da? Bueno, denei, ongi etorri Hernania ez, guri udal ordezkari bezala bitokatzen zaigu ez. Oso pozik eta harro gaudela esan dezakegu, Oierrek eta Bilak gaur hemen, Euskal Herriko txoko guztitatik etorri zaten elkarte desberdinak, nolabait Hernani zuen kabi bihurtu dalako ez, da guretzak mentzat kriston plazerra da, oparituko iguzuen kabioi irudikatzen dugulako Hernani badala, ez? Eta ondo irudikatzen dugula o simbolizatzen dugula kabi horrek. Zaintzaz badakigu, seguraski zaintzaz badakizue, zuek elkartetakoek eta familiarrek gu baino bastante gehi egunero zaudetela horrez. Baino egia da, Jose Marik ondo ezagutzen duen proiektu berri batekin hasi gala lanian, auzo zaintza izena duna, eta Leirek hasieran komentatzen zuen diskurtsuan, ez? Kolektiboa aipatzen zuen eta ze importantea dan kolektiboa. Eta gure proiektu hori, hasiera batean behintzat, bakardade ez hautatuan dauden adineko pertsonai laguntzeko proiektu bat izango da, proiektu publiko komunitario bat. Iruditzen zaigulako administraziotik eta erakunde publikotatik ere humiltasun puntu batekin jokatu behar deula, ez? Askotan esan da ere, eta nik aurreko urtean ere goatzen naiz esan nula, ez? Administrazio publikotatik ez ga denetara iristen. Eta elkarteak egunen bat iritsiko da, ojala, seguraski ez da iritsiko, baina elkarterik beharko ez danik. Bitartean behar zaituztegu, erakunde publikoak behar zaituztegu, ze zuei esker lana beste modu bat egiten dugu. Eta lan hori kolektiboki elkarrekin egiten balin badeu, beste moduko lan bat izango da, ez? Eta lehen, Oier Marijete Irura kafetxo bat hartzen egon geha, eta esaten haitu geha, gure eguneroko lanian, olako ekimenak daudenian, zuen ondoan egotea tokatzen zaigunean, guri ere ze indarra ematen digun eguneroko lanian proiektu berrik martxan jartzeko, eta horrek ere indarra ematen digula, eta desde logo, Oier eta Bila gaur, indarrez beteta, pila kargatuta, astelenean berriz gure proiektu ekiteko, eta desberdintasunak, berdintasun bihurtzeko, eta lehen ideia ere oso politia iruditu zaitez, desera ikibarrian guazen zuzenean ikasi behar dugun moduan, ez? Eso, ondo, eskerrik asko, Xavier. Bueno, Oierri emango diote Txorien kapia. Oier, zu... Oier ezagutu nun urtsintxa elkartean. Orduan, ezitzaile bezala ere lanean, eta bida, urtsintxa zaigela... Bai, ibilbide desberdinak egiten ditugu denok, ez, aberasteko. Eta, bueno, Xabik aipatu duen bezala, plazerrutxa da, energia guzti hau hemen pilatuta egotea, ez, elkarte anitz hauek, gure kabia, anitzagoa, inklusiboagoa egiten duten lan horri esker, politika publikoetan ere gogoratu egiten gehalako, eta bazterketa batzuk biztarazi egiten dituzuelako, eta horri aurre egiteko politikak egin ahal izateko baliabideak jartzen dituzuelako, biztaratuz, jandarteratuz, errealitate hauek, eta guretzako behintzat oso aberasgarria da, zuek lagun izatea prozesu hortan, eta guretzako urtero etortzea zuek berriz ere konektatzeko eta bizipozez kargatzeko aukera handi bada. Eta gure kabitxo hau
goxoagoa eta Euskal Herri goxoago bat sortzeko indarra. Ba, etorriko gea, beste gauzen artean bitarteko guztik gure eskura jartze dituzue eta erreztasun guztiek. Beraz, eskerrik asko. Eta tori, txorien kabia kutxa, zuentzat. Bueno. Eta... Bueno, ba, eskerrik asko, Marije, Xavier, eta... Eskerrik asko. Marije, zemoz gelitu da egutegia? Laural kutxako egutegia motxila 21 daude hor. Andoni ere bai bertan dago, eta Xabi Zabala, eta... Opa, Xabi! Oso ondo. Bale ba, bueno. Bueno, eskerrik asko. Bai. Ba, motxila 21ekin. Motxila 21 eta ja bukatzen egin. Bai, tita. Opa. Eta deskubrituko du gero sekretua. Almudena. A ver. Eteriko lokala, dezibelioz gainezka, poliziaren presentzia, kateratuak bagoaz, iuregun pasata gero, giltzapean gure harima, erreskatea eskatuta, barkuan gure lagunak, egan doa gure timbalak, Afrika, Asia gure anaien eskubideak nahi, ditugu bermatu, indarraz gizatasuna. Amalurra, dezakeak, errespetuan bizitzeko tokiak. Amalurra, gizakiak, errespetuan bizitzeko tokiak. Mama, kuna, txaipia iertzuma gauzara. Txapa mama, kuna, txaipia iertzuma gauzara. 2018 uztaila, txopenazoa gurean. Koeteari zu emanda, mandoaz mundu osora. Bazen deno parlamentura, Afrika, Asia gure anaian eskubideak nahi, ditugu bermatu, indarraz gizatasuna. Amalurra, gizakiak, errespetuan bizitzeko tokiak. Amalurra, gizakiak, errespetuan bizitzeko tokiak. Agin mirena dinama, abatzen direna abazirra, oiren odogor, azerrien amazirra, ororororo, abazirra, jau! Mi alma, Aduna, mi alma, Aduna, mi alma, Aduna, ya mi alma Judea, ya Aduna, di fortuna. Errespetuan bizitzeko tokia. Amalurra, gizakia, errespetuan bizitzeko tokia. Guazen denok! La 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 la, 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 la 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 la.
motxila hogeita. Toma ya! Denak, motxila hogeita bat, 3 kanta, interpretatu dituztenak. Txalo bero bat zuentzat! Apa motxila hogeita bat! Venga. Eta motxila? Oso ondo. Bilar arte egongo geinateke txaloka hemen. Baina bazkaldu behar dugu ere. Aizue lagunok, begira, motxila hogeita bat, eskerrik asko bihotzez, Iruñetik etortzeagatik, eta hain lan ederra egiteagatik. Apa motxila! Apa! Ego motxilerua! Oso ondo. Bueno, Eta, bueno, amaierara ja iritsi geha, baina aurretik... Xabi, non dago Xabi? Xabi Zabala, non dago? Xabi Zabala. Non dago? Eta Almudena, non dago? Non dago Almudena? Xabi Zabala, a ber, badator hor. Baixo, Xabi. Bueno, a ber, Xabi. Motxilakin jodezu. Abestiak sortu zen ditun, bideoklipak ikusi dituzu. A ber, ze esan behar diguz? Ezer gutxi, gehiago beto moldatzen ez musikarekin eta... Bueno, eskarrik asko, lehendabizi bizipozakoi, nian konfiantza jarri duzuenagatik, eta, bueno, oso polita dalako 3 urte hauetan proiektu hau aurrera ateratzea. Elkartekoi, eskerrak asko ikasten nahi nahi zuekin. Elkartzen, bueno, aurten ere Skypeen bidez elkartu geha, eta hitz egin dugu, baina benetan eskartzezuetan asko ikasten nahi naiz. Babesleei, zer esanik ez, baina batez be, utzeko zuen ere arlotatik tokatzea idonagatik, zuei hort zaudeten guztioi, letragile, abeslariei, nerekin diska konpartitzen duzuen guzti, eskerrik asko, beti irrifartxu batekin etortzea telako, beti jarrera izugarri hona dalako, eta gozatzen dalako, eta oso ondo pasatzen dulago, eta nik uste azken guzti horrek trasladatzen dela, ez bideotan, eta egiten dugun lanean. Eskarrik asko danai. Bale, eta hurrengoa prestatzea. Ari gara ja, datorren urteko diskarekin. Eskarrik asko. Eskerrik asko, Xabi, eta Almudena ere hor daukau, dena guretzat, Sekretoa argituko da. Bai, a ber, Almudena, hortxe ontzea, saio guztian zehar, eta guk pixka jakin nahiko genuke, zer da hor, edo ze prestatu diguzun guztionzat. Bale, egon naiz egiten kurrilloak. Oain dela pare bat aste Leirekin hitz egiten esaten dit Leirek, bakizu zen, gaude eskaleta prestatzen, eta Jose Mariri okurritu zaiot idea bat. Eta nik esan nion Leireri, hitz batekin asmatuko dut. Eta esan nion, kurrilloak. Eta asmatu non. Orduan egondu naiz kurrilloak egiten. Dagolako kondaira japoniar bat. Hoi nahi dugu kontatzea. Hoi da, oso polita dena. Esaten duna, bakizu Hiroshima eta Nagasakin egon zienla bombardaketa batzuk, eta bombardaketa horiek eta gero, minbizi arraro asko sortu ziren. Eta kondairak esaten du, neskatxa bat, Sadako Sasaki, oso neskatxa gaztea eta indartsua, egunen batean juntzan kirola egitea, korrika egitea, eta derrepente gaizki sentitu zen gaizki, ospitalera araman zuten, eta, diagnostikatu zioten horrelako minbizi arraro bat. Orduan, bere laguntxok, ospitaleko orduak harinago pasatzearen, erakutsi zioten kurrilloak egiten. Kondairak esaten du, Sadakoak ezin izan zituen 1000 kurrilloak egin, baina bai bere ikaskidek bukatu zituzten bere partez. Orduan, kondairak esaten du, 1000 kurrillo egiten duenari, bihotzeko desira bat onartuko zaiola. Orduan, ekarri dizkizuet denoi, kurrillo bat, hemen aldarrekatzen ditugun behar guzti hoie,
pues bueno, ea pixkanaka juten dian lortzen, eta jarraitzeko amesten. Almudena, denoi zezatezu, denoi? Denoi. Denoi? Denoi. Bueno, 1000 ez, baina zenbat kurriloen dituzu ba? Pues, batzuk. Batzuk. Berreun bat edola. Berreun kurriloen dituzue, zu bakarrik? Familin, konfinamentuak lagundu digu. Bueno, ba. Gero bukaeran, zu hangoatian edo ontzan? Ni, orkoatean. Eta hemen horrengo da? Nera alabatxoa, bere lagun batekin. Oso ondo. Enontzako, Ateratzen zaretenean, bakoitza kurrillo bat, eta etxean gorde ezazue, zaindu ezazue kurrilloak. Hori da. Suerte emateaz gain, bizipoza ematen dutelako. Hori da. Eskerrik asko, Almudena. Eskerrik asko, haupa Almudena. Baina, atzo, eskoiatzarako bidean zerbait gehiago esan dizun. Esan zidan. Bueno, jake hontzara hile behar dezu, bukaeran musuak bilduko dituzu, ez? Pandemia dalatan horrezen dugu, ezin dugunez elkar musukatu, bezarkatu. Basanien, bueno, ez da erresa ez da ere, poltxara mango dut, baina publikoaren zea laguntza behar dut. Orduan orain presaudete musuak botatzeko? Zuaziko zea? Bai, ni hasiko nez eta laizter bazkaldu behar dugunez. Ba, nik ensalada misto musu bat, Baina urrutira botako eta harrapatuko duzu. Harrapatuko du. Egin jozuan, ba, benepa! Haupa Josepari! Ba, nik bihotzetik. Bihotzetik, hori izan da paella. Hori izan da paella musua. A ver, bota musua. Venga, menestra, oso ondo, Manol, patata salaria jana. Eskalope, patata tortilla veganoa, musu makrobiotiko bat. Gazta tarta, sagar tarta, bostreak inezigea. Atxatua, kafesne, patxaran txupito bat, patxiren txupetea, parkatu. Patxi barko zerun, patxaran txupito eta patxiren oso ondo. Bota musua, venga, botxilera, bota musua. Zer paldu dituzu? Bueno, uste bat. Bai. Hori joli dena zan, Bueno, eta zer? Ikusi nahi dituzue? Baina utxik da, bota. Nola utxik? Ikusi nahi dituzue? Ea